Gisa. Bertsolari gisa 1982an aurkeztu zen lehen aldiz bertsolari txapelketa nagusira. Eta 1986koan eta 1989koan finalera iritsi zen. Eragiletzan etengabeko lana egin du. Gabirian hasi eta Euskal Herri osoan ere bai. 2005etik 2018ra Euskal Herriko Bertsozale Elkarteko lehendakaria izan zen. Lehendakari izan denean zeinez, bertso munduan oso presente egon da beti. Maitasunetik eta zaintzatik. Eta bertso munduko gazte, heldu, boluntario, langile, zein gertuko guztiok estimu handian daukagu. Gertukoek izango diozu, baina iruditzen zait Euskal Herri osoak maite duela. Bai. Iñaki Murua. Horregatik, bertsogintzari eta bertsolaritzari egin dien ekarpenagatik, aurtengo txapeldunari txapela Iñaki Murua Jauregik jantziko dio. Maialen Lujanbio, 2022ko txapelduna, bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna eguneko irudia, zalantza barik. Iñaki Muruak jantzi dio txapela Maialen Lujanbiori. Zer esan kate hori? Bai. Katea ez da eten. Eta Maialenen bertsoarekin, berriro ere historiarako geldituko zaizkigun bertso horietako batekin, itxiko dugu gaurko zikloa. Bitartean Iñaki bertsolariak guztiak banan-bana besarkatzera, ohiko dun elegantziaz eta detaile puntu hortaz, ez? Ez protagonistari bakarrik. Eta hor katea. Eskerrik asko hemen izan zaituztegunoi eta egun osoan zehar saioa zuen etxeetatik jarraitu duzuenoi. Txapeldunaren agurrarekin bukatuko da 2022ko bertsolari txapelketa nagusia. Hemendik aurrera ere segi dezagun bertsoarekin gozatzen. Maialen Lujanbio Zugasti! Maialen Lujanbio Zugasti, 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko, ze irudi mesedez txapelduna? Zazpirak atzien besarkatuta Muruarekin. Haragizko kate bat osatuz. Nafarroa haren aurrien 13.300 lagun batu gara. Herriak ta hizkuntzak zuten norantzari, gai gehiago lotu zaio lehengo ardatzari. Ta munduak hartu dun itxura latzari, aurre egiteko beraz laguna altzadi. Bultza hainbat borroka ederren martxari,. Kontrapixu eginez eskuin balantzari, txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari. Ze burugain ederrean jantzi digun txapela. Garun pribilegiatu baten gainean kokatzen da. Txapel gaina beltz eta barruan dena distira.